elkarte badaukagu, Saharautz izenekoa, eta Sahararen aldeko lanean saiatzen gea, gehien bat Saharatik umeak ekartzen, eta horrez gain bestelako hainbat ekintza eta lan ere burutu izan ditugu, eta hemendik aurrera burutzeko asmoa ere badaukagu. Mendebaldeko Sahara berriz da hemen ikusten duzuen herrialde haundi eta itsaso zabaleko hori. Gaur egun Sahara erabat zapaldutako herria da. Beste herrialde batzuk sartu izan direlako bertako aberastasunak ustiatzera. Sahararrak denetarik dago, baina erdi nomadak edo batzuk osorik nomadak izan dira orain arte. Marokoarrak sartu zirenean, hainbesterainoko indarkeria, hainbesterainoko bortxakeria erabili zuten, ehunka eta ehunka mila sahararrek alde egin behar izan zuten beraien lurretatik. Beraien ondasun apurrak hartu eta ihes egin behar izan zuten beste lurralde batzuetara. 200.000 sahararrek gutxi gora bera hemendik beraien lur honetatik alde egin behar izan zuten eta etorri ziren Aljeriara. Eta une honetan, hemen inguru honetan daude, Aljeriako lurretan, Aljeriarrek errukiz utzitako desertu zati batean, hori da Saharako desertua, eta Sahararra dauden inguru horri, desertu zati horri deitzen zaio Hamada. Hamadak esan nahi du desertuen desertua. Alegia, oso desertuak denak dira gogorrak, baina Hamada da ikaragarri gogorra. Etxe deitzeko moduko eraikinik ez daukate. Haiek ere kanpinetan bizi dira, kanpin moduko batzuk. Kanpaina denda ala moduzko batzuk, fondo lodixamarrarekin, eta dendak izateko nahiko sendoak dira, baina azken batean kanpina besterik ez dira. Ez daukate argindarrik, oinetakorik ere ez dute erabiltzen, hanka utxik ibiltzen dira, eta ez pentsa Zarauzko hondartza bezalakoa den ikura, hango hondarra bada, baina harri pila bat egoten da, eta etxe bakoitzaren aurrean edo, etxe bakoitzak etxe aurrean edo nahiko gertu izaten du halako metro kubiko bat gutxi gora bera, eta gero mangera bat ateratzen da handik. Eta ura edan behar dutenean, egarria daukatenean, mangera hartatik zurrupada bat egin eta venga, segi aurrera. Eta umeek, helduek, zaharrek, gaixorik daudenek, sano daudenek, denek bertatik edaten dute. Ez dira baldintza higienikorik egokienak, noski. Beraien jatorrezko lurrean beste hainbat eta hainbat ez bizi dira. Ze gertatzen da, behar bada, hemen daudenak oraindik eta okerrago bizi direla. Marokok guztiz zapaltzen dituelako, guztiz menperatzen dituelako, txakurrak baino okerrago tratatzen dituztelako. Guk zer egiten dugu, alde batetik, udan ona ekartzen ditugu, udan hemen bero egiten du, ezta? Izan ere hemen batzutan, udan, 32, 35, edo 38 graduraino iristen du temperatura batzutan. Dakizu hemen zer ero egiten duen? Ia 60 gradutara iristen dira batzutan. 35 gradu askotan izaten dituzten. Ia, arrautza bat fregitzeko moduko beroa. Ikaragarrizko beroa. Eta baldintza horietan bizi dira. Eta orduan guk egiten ditugu, udako 2 hilabeterik gogorrenetan ume horiek handik atera, ona ekarri, hemen, 2 hilabetez behintzat ondo jan dezatela, baldintza, higiene baldintza egokietan egon daitezela, beste mundu bat ezagutu ezatela, itsasoa ezagutu ezatela, ze beraiek hainbeste milaka kilometro itsaso izan, eta hemen daudenek ona etorri arte ez dute sekula itsasorik ikusi. Hamadan negutegiak jarri genituen, oso ondo funtzionatzen ari da oraindik, beste hainbat herrialdek ere jarri zituzten, baina gehienak utzita daude eta abandonatuta. Gero laguntzak lortu ditugu lurrazpitik ura ateratzeko bonbetik artez. Horlako ekintzak burutzen ditugu eta saiatzen gara, gure baliabide eskasen bitartez, ahalik eta gauzarik gehien egiten, beraiek egoera larri horren barruan arnasa pixka bat behintzat hartu dezaten.
eta zerbait izan dezake.